Ongi etorri Mondragon Unibertsitateko Arrasateko kampusera. Aitor Eruen naiz, Industria Antolakuntzako graduko partaidea. Gure instalakuntzak ezagutu nahi dituzu eta ikasleek bertan egiten dutenaren berri izan nahi duzu? Ondorengo bideoan, Industria Antolakuntzako graduan ikasteko izango dituzun baliabide batzu erakutsiko dizkizut. Honen adibidetako bat, Industria Antolakuntzan erabiltzen dugun gela multidisziplinar hau litzateke. Gela honek, gure hezkuntza eredu praktiko aurrera eramatea ahalbidetzen digu. Ikasgelan landutako teoria, praktikara eramatea du helburu. Gainera, ikasleek PBL metodologiari esker, seileko bakoitzean proiektu bat garatzen dute, eta bertako baliabideak eskura izaten dituzte proiektu horiek garatzeko. Baina industria antolakuntzako benetako tailerra enpresak dira. Bigarren mailatik aurrera, ikasleak eredu dualean hastera animatzen ditugu. Guretzat oso garrantzitsua da gure ikasleek enpresako errealitatea ezagutu dezatela. Enpresetan, klasean teorikoki ikasten dituzten erraminta eta metodologiak errealitatean aplikatzeko aukera izaten dute. Esperientzia honek guztia hobeto barneratzen laguntzen du eta horretaz gain, beste konpetentzia transbertsal batzu ere lantzen dira. Gaur egun, bigarren mailako 36% dago enpresetan lanean eta 82% hirugarren mailan. Enpresa eta instalazio hauei esker, gizarteak egun eta etorkizunean izango dituen erronkak ebasteko gai izango diren ingeniariak trebatzen ditugu Mondragon Unibertsitatean. Errealitatean eta errealitatetik ikasiko bai duzu.